Gamitxin gaude, ja, sukalde barruan, jarki asko. Eta ze postre, nola du izena? Gaurkoan deku banana tarta, engo dugu, goilik marrubi saltzarekin. Da, bueno, hemen dauz... Osagaiak. Osagaiak. Osagaiak esango dizkizuet. Koinaka, irina, azukria, arrautzak, bikarbonatoa, bananak, gelatina horriak, esne gaina, esnea eta gazta krema. Listo, osagaiak esan ditut eta prest. Bizkotxoekin hasiko gea? Bai, lehenengo bizkotxo engu, eta labien dauen bitartien, gero gazta tarta ganatik doa. Bueno, orduan guzuzuke bananak txikitu? Bai. Lau botako txaguz. Laurak? Bai. Jarki. Ni bitartean, hemen azukrea 350 gramo botako txatez. Hori da, ezan kantitateak gustora hartzen ditu gure ikusleak eta. 3 arrautza ipingo txaguz. Bai. Eta bizkotxua. Zue otentzea japoniar sukaldean, baina baita ere beste sukaldean baita ere, ezta? Bueno, normalmente japoniarri bakarrik, baina... Bakarrikan. Batzuk da, igual Gabona bueltan edo aste santuen, uden, bierra asko dagoen inda, igual toketezat bestera joati, Bai. Hori da, gogoratu jatetxea handia dala, baita ere hotela dala igeretxe, eta dituela aukera desberdinak, ez? Atzo ikusi genuen bezala, dala japoniar sukaldaritza daka, eta baita ere parrilla, eta fase desberdinetako sukaldiak, ezta? Parrilla daukagu, gero kafetera izen be, piketako patata brabak, da hamburguesak eta halako gauzek eta goten die. Bai. Da, bueno, hori gero parrilla hori arrainentzako eta okelantzako. Arrainak hola, rodabailua, lehatza, zapua, itxazapua, eta danetik, bixua ere bai, Enkargauta bezuke nahi duzun arraine apurbet dekute urretizez, dana nahi dabena ekarten dugu, eta, bueno, oin irine botako txete 250 gramo. Eta horrela ondo zati txikiak egin da? O txikillo, nola nahi zu? Horan ondo. Horan ondo, bale. Jaieguna noiz hartzen duzue, o itxi nola egiten duzue? Jaieguna normalien gure jatetxien, kilora botako txet. 200 gramo. Jaieguna astelenetan, normalien braserin da gure japonerrien. Gero kafeterez egin bestu zarratzen, domeka eta mirillo bat eta... Hogeita bilogela, aurrenengo egunean ezen ginen hogeita bilogela dituela, eta baita ere oso zabalak zehazte, zabalak nahetezan aukera desberdinak prestatzen dituzuela, festak, adibidez, paiasuak, maguak, eta holako ikuskizunak umientzako ere, bai? Umientzako domeka goizetan, beti goten da holako astero, hori, igual aste baten paiaso bat ator, urrengoan tailer bat, igual sukaldatzeko tailer bat egon da inoiz. Da, bueno, apurbete gauze diferentiek egiteko, ezta? Eta zuk ematen dituzu adibidez tailerrian sukaldeko klasiek eta hola? Ez, niretzat iniestok nino, baina, bueno. Gantik ez da iritsi? Ez. Iritsiko da, pixkanak. Azkenengo botako dena, bikarbonatoko 10 gramo. Bikarbonata botatzen duzu bizkotxua, ja? Bai, oituri edekuan botateko. Apurbete saborie be potentzitzen da apurbet. Abira. Ondo da, jakitia. Egin ezan da igual bizkotxuai. Askorik ez botako bikarbonatua, baina, bira, gaur hori dikasi du. Bai, azkarro egin dut, Bai. Artu zuen hori mazu beste bat? Bai. Karo, itzein da, lana egin da, zera. Pixkenaka. Jaten esaten da moduen lehenengo bierrein da, gero, berba, esatezkoen, baina, bueno. Bai, hemen dana bat egiten dugu, baina, bueno, beti lanian eta beti... Berbarikin bari, bezilik, bierrik egin de. Hori da, kontu kontari. Jatetxien adibidez, lehen azan dugu haumientzako ekitaldi horiek egiten dituzuela, baina helduentzako adibidez jaigoizetan da horrela, yoga eta aerobik eta... Atzaltan da egoten die yoga, tailerrak egoten die, egoten die masaje begon di inoiz. Bai, eta pilates ere bai? Be bai. Horain modan dago, ondana pilates egiten du, eta ez duenak egiten, pentsatzen, bihar egingo dut, eta horrelako gauzak. Uke japoniarren ganera,
yoga menu bepa deku, jenti jogara joaten danien, gero holan menu ekilibrago edo esatezakona, holako zer badekuan. Niko merke. Ondo. Así aukeri edeki, yoga klasi hartun da gero, ara bajatzeko aprobete zerbeza bat hartun da, zu zer afalte. Hori da, jangarbila. Ondo. Kompleto, Nagatarik, da ban. Eta eskondu nahi izanezko, eskondu. Eta gero, bazkari hon bat eman nahi izanezko, baita ere bertan. Itxas biztakin, kristalera, leku aproposa. Badeko hori, ezta? Bai. Labi ere berotuta dakat, martxan dakat, Egun da laro gradutan jarri dut, ondo ezta? Bai. Bueno, orduen honek lau platonak, hileko txaguz. Bai. Zentsi moldian. Zonak dian molde hauek, Bai. Osta betana, nahaztu ondo. Platonak moten dugu lan gogortxu dela eta, baina gero lavanda likidoa solteten dugu. Gero urtu ikan dolan oso ondo behatzen da. Guzti diferenti motetxo. Porratuko dugu. A ber. Zu izkera batekan izatez Gernikarra. Ni Gernikarra, bueno, han Gerniken baserritza eta deku, akikena eta humana. Bueno, Gernike apurbet leketxorantza bidien arratzu da izatez. Baina, bueno, beti izaten guak Gernikaloan gauzelez, eta bertakoak garela. Bueno, orduan hona botako txagu bizkotxoa, bananazkoa. Sobrandako apurtxo bet. Adana ez dizu botako? Ez. Moldo honetatik sortzi dintzako bai grazik bai. Sortzi hau igual 10. Sortzi. Euskaldunek asko jaten gu eta hori da. Egizu. Ondo. Bueno, horren laberatu ingu ordu erdi zen, 180 gradutara. Vale. Zua martxan? Bai, bueno, baina ez nire beratuko. Bai. 750 gramo. Hori da. 3 laurden. Ondo. Gazta krema egituko dugu bai. Bai, bardine, 750 Bai. Eta batera urtuen bideu gaztaiek. Da azukra be bertara. 375. Entzun duzu, 3 laurden ez negaina. 750 gazta freskua, hori da. Eta gero azukria 375 gramo. Baina, bueno, bestela badakizuen. Nahi izanezko interneten begiratu, nahieran, gaurko saioan, eta bertan ondo idatzita ditugu kantitate guztiak. Baina, bueno, nola buruz dakite, ordoak izue. Zu bitartean ez negaine arrotu? Bai, arrotuko izut. Baina, osua hori dela? Bai. Ozen badao? Litro tardi? Litro tardi. Litro batekin ez aldu nahiko, ez? Litro tardi? Bueno, litro tardi nahiko, bueno, guazu litro bat itxikotu. Ez, unai zuna. Kapaz izango zara? Hombre... Kapaz. Bai eskuekin eta baita makinarekin, baina aukera nola hemen dudan makina prest, makinakin gaur konta. Ez que litro tardi da, Hau arrotu bitartian zer ingo duzu hor? Niko bitartian gelatina guretan pinekotez. Bai. 10 gelatina horri dekotez hemen. Hori da. Hor bigundu. Urrotzetan. Honekin godu gero, gazta tarta gogor geratzi, Hori da. Aizu hau hiladana montatuta dakate, azkar asko. Beste pixkat igual ikutu bat emango dio? Jazta, ez da nahiko, ez da? Ez niak zimerdu irakin. Ez, jazta. Hau jau gaztaia disolutu dau. Bale. Hain hartukuz gelatinak. Bai. Produkturak endu. Zemat horri pinituzu? 10. 10. Honetik gehituko txaguz. Bai. Dana ondo naztu, gelatina disolutzeko. Urtutzeko. Urtutzeko, bai. Hori da, bai. Berbak edakizu. Bai, pixkanaka hemen izberriak ikazten. Bai. Hori da. Da hau, engogune da, otzitzen itzi apurtxu bet. Bai. 10 minutuen edo,
ostabe, eta gero ja esne gain erroi horretu egaz bizek bateratuko duguz. Jarki. Zutatik kanpo, Bai, atengo, atango ja. Mintxin gainen ipini. Bai. Eta ostu. Ikusiko abertzelan dagoen bizkotxua. Bizkotxua. Honek itxura hona daka, Bizkotxua, ja, ingereku ez da. Uste nabet. Bueno, hain falta zakune da, esni eta gaztaia ziniko krema, esne gainari gehitzi, Bai. Hor napurka-purke gehituko zegoa ber. Bai. Zu joan botaten gure bazu. Osa, ez... Zuke Hemendikan honean? Bai. Hori da. Apurka-purke, Bai, poliki. Nik honek izin movimiento envolventikaz bateratukot. A ber. Bizkatik elituko naiz? Bai. Ez geizteko, ez da, hola xen? Zantzien bajatu iken da, kontu zuki bide. Bai. Horregatik antzen bat eta hotzoa hobeto, hori da. Hone, movimiento envolventiekaz. Bai. Dana batatzen da, por ejemplo, barille ez da ona, honea hildio estantzien nahi sartzeako, eta... Listo, amaitu da. Bai. Badeko gazta krema ja. Oin bizkotxa bure moskortu ingu, koñakagaz. Hori da. Ezan, gaurko honetan ez degula, anana ez dugu birrindu, bi aukera daude. Zati txikitan sartu, ala baitare birrinduta. Gentitu dakizu, jogurru moduen, batzuk guztetak esatize jati eta bestiri, ondo birrindute, saltza bebardin. Gentik igual guztetan dugu saltzie, barazkien txikizek da jati eta beste batzuk dana utzik. Hori, bai. Dana ondo birrindute. Bai. Brandia purue botako txago hemen, koñaka. Bai, baina mazu brotxere badakazu hor, Brotxaki lagundu ez, hola xen. Horantxa, purutxu bet, gero... Bera, beha, pixua ez da, moskortuko, oza, dana guztiko da. Guztiko da, bai. Bueno. Baina. Pixatola golpi eman zehatzeko, ez? Aizia kentzeko. Hola xen ondo? Bai. Hori, neberan txiku, apurreten, oskailuen. Oskailuen eraman. 10 minutu da, 15 minutu, da listo. Hori da, entzun dezue, honekin banoa, osgailura. Hola xen, ez da teroriko, ez? Hola xen, venga ba. Gelatinak eman dio bere... Bai. Zeitu noztu da, 20 minutuik eta listo. Bueno, engerekoa guin orduen, bai. Faltzakoen platetia. Guztu ingo gu, un triangulo bet. Bai, rasillo bat. Rasillo edar bat. Entxen, bazkalonduan jateko, aproposa, momentu aproposa. Ateatzeko pixka zaila, nik eltziko dizut honela? Mazitantziene. Hori da, zuko zartu. Hau naziten da, holako espatule bate triangularra badau. Bai, nire ez dugu ekarri. Muturreño eramantzazu, muturreño, bildurri gabe, bat politatezke ondo. Txin, Zuzenien honea? Bai. Ondo, kurioso. Balekoa. Abeko nela kenduko dizkiogu. Baina motzagune da, frutu gorritzen saltzi, ganetik. Bai. Hori zer da, marrubilen kulisa? Marrubilen kulisa. Bai. Marrubilek da, bueno, badeko zan izendalen esangune, marrubilek da... Mugurdia, hori da. Da bestia, bueno, mugurdilek. Mugurdiakin. Hori, marrubilak mugurdiak, eta gero hau apaintzeko matzanderea. Matzanderea. Bai, pixkanak ari ikasten danak eta hori zen. Zuken dituzu, bi hauekin, jarabiekin dorla pixkat irakin bat eman daiko birrindu, otzien o beruan. Azukriaz, hori da. Beroan dana birrindu, gero osten itxi, eta berak azukriaz berak hartzen gorputze. Hau kiwi saltzi da. Bai. Kolore berde-berdia, lortu dezu. Batzutan txuritu iten da, baina gaurko honetan bai kolore polita lortu dezuna, bai. Abidia mugurdiak. Mugurdi bipingotza guz. Bai, eskinako txien. Eta handere... Matzandereak. Matzanderea. Ze alaia, postria. Bai, apurrete, laster bat horre, osta, gudi eta gude bueltan, apurrete... Dara, eta hemen txen, getxoan badakizue, gorilla eta txurilla aletik, ezta? Atletik.
Han real saliek gitxi goten dira, baina. Hemen Gipuzkoan gila goten dira, baina. Bueno, hemen daneti da, baina... Donosti nagoen jen, niolako taberna baten, atleti taberna baten, hor donosti nagoen, eta derbi zen da. Bueno, hosik, hau pistatxo apur bete apurtue. Derbi egun honak izaten dira, derbi egunak, bai. Hombre, gurtien ez hainbeste realak irabazi banda, baina, bueno. Bakoitza beriakin hori, horrez ja akordo bat egituko, eta baixen. Hau izango da zure gaurko lehendabiziko platera? Horixe. Prest, dastatzeko? Aizu, bitartian ez dantzazu zure webgunea? Webgunea? www.bikoitza hoteligeretxe.com. Hori entzun dezue, hori beria eta guria, txorien zaioan, nahieran, klikatu eta bertan gaude. Gaurko astuntako zaioak eta aurreko zaioak ere bai. Oraina, Realeko aurkezlie, atletiko tartie dastatzen, hor zan dauen. Bita utza mago zuten. A ber, bigarren bueltan. Bita utza gutxi iruditzen zate, egia esan da postre oso goxua da, benetan. Eta bizkotxua ananarekin, benetan, originala ez dakit, baina... Diferenta, purtsu bete gozo dau. Hori da, oso goxua, beste zati txiki bat hartukoet, errematatzeko eta... Jango nuke osua. Baina nola, beste plater bat horratzetik eta beret plater horrentzako toki pixkat utzikoet, ezta? Bai. Bagatoz bigarrengo platerekin, minuz esan ze izango da. Sorpresa. Sorpresa, hori da.